Kaixo, Oskar. Kaixo, arratsaldeon. Zegoen. Oso ondo, primeran. Mila esker etortzea benetan. Ez da ezer, egia esan oso gustu etorri naiz. Pixka bat harrituta, baina sorpresa zartu nagoelako elkarrizketak, baina oso pozik, oso gustora. Harrituta baino, zuk asko tokazu kontatzeko, lasai. Eta esaten benitazu zer nik aterako dezakizun gaur. Bale, bai, gauzak eginak bai, baina ez dakit, kontatzekoak dira, edo nahi gauza oso arruntak iruditzen zaizkit, eta... Hemen gauza arruntak behar ditugu. Horietakoak baditugu, bai, nahikoak sobra. Hasiko geha, zalantza batekin daukadana, desastre. Horretzungoa edo errenterikoa. Errenterikoa. Ni Oiartzunean bizitzea junitzan ja behin ezkonduta. Eta 27 urte nitun, orduan nik nire bizitza guztia errenterian egin dut. Eta hala sentitzen naiz, bertakoa. Naiz eta Oiartzunen oso gustora bizi, oso ondo egon eta oso integratua sentitu, baina ni errenterian jaio nintzen eta ezi eta hazi eta bertakoa naiz. Zergatik jozina Madrilea heziketa fisikoa ikastea. Garai haietan, ez zegoen gorputz hezkuntza ikasteko aukerarik hemen. Orduan, gorputz hezkuntza ikasteko bakarrikan zeuden Espainian, Granadan, Bartzelonan, Madriden eta Leridan. 4 lekutan bakarrik ikasi ziteken gorputz heziketa. IBEF Gasteizen berandugo hasi zen. Eta orduan, ez neukan beste aukerarik eta Madridea junitzen ikastea. Baina Bartzelona gertuago dago, Bai, Bartzelona gertuago dago eta Lerida ere, eta lehenengo urtean saiatu nintzen Leridan sartzen, baina ez zan erresa, leku gutxi zeuden sartzeko eta jende asko aurkezten ginen, eta lehenengo urtean ez nintzen aurkeztu, ez nintzen sartu, ez nun lortu sartzea, eta orduan urtebete eman nun proba fisikoak prestatzen. Zen niretzako erresagoa zen proba fisikotan hobetzea, selektibidadea hobetzea baino. Zen ni beti izan naiz ikasle baino kirolari hobea. Eta orduan Madrideko frogak nire baldintzetara, nire fakultatetara hobeto egokitzen zian, orduan erabaki nun Madrideko froga fisikoak prestatzea ondo, eta halaxe izan zen, haiek prestatu nituen eta gainditu nituen eta Madriden egin nun nire ibilbidea eta nire ikasketak. Zergatik heziketa fisikoa? Betidanik zerbait garbi eduki baldin badut, hori ikasi nahi nuela izan da. Ni beti izan naiz oso kirolaria eta beti izan dut kirola oso gustokoa eta inongo zalantzarik gabe, nik betidanik gorputz hezkuntza ikasteko gogoa eta mundu hortan lan egiteko gogoa sentitu dut. Inongo zalantzarik gabe, hori izan nire mundua. Gero lan horretan egon zara ikastoletan zuzendari bezala. Bai, azkenean irakaskuntzako bidea hartzen duzunean ikastetxe txiki batean, zuzendaritza lanak ere egin behar dira. Ez da bakarrikan gorputz hezkuntza ematea. Azkenean DBH batean lan gehiago sortzen dira eta beste kargu asko eta horietako batzuk zuzendaritza lanak dira. Eta nik pentsatzen dut guztien artean tokatzen zaigunean eta indarrez gaudenean horiek ere egin behar diala eta zuzendaritzan 9 urte pasa ditut. 5 urte zuzendari bezala eta zuzendaritzan 9 urte. Asko ikasiko zenun, ez? Bai, asko ikasten da, baina lana da eta nik zenbait lankidekin, nirekin egon dianak zuzendaritzan eta esaten ziaten ez, zenbat ikasten dan zuzendaritzan eta nik esaten nien, asko ikasten da, baina igual hainbeste ikastea ere ez dakit beharrezkoa da, edo ezinbestekoa da, ez? Gutxillo jakinta ere argi bizi daiteke. Baina seguru nago zainketako irakasle ere
izan zehala, ez? Bai, nik ordu zuzendaritzan izanean ere gorputz hezkuntzako klase batzuk ematen ditun, eta bai, ni beti gorputz hezkuntzako irakasle izan naiz, eta hori da nire ordu gehienak hortan ematen ditut beti, bai. Zetan kokatzen zea alako talde eskola baten negabeekin klasea emateko garaian. Zein da zure helburua haiekiko? Jo, beti oso gustoa egon naiz nerabeekin lanean eta asko konektatu dut, eta asko gustatu zait beraiekin parte hartzea eta jolastea eta transmititzea pixka bat kirol zaletasun hori, ez? Eta nire helburu garbiena da gazte hauek kirola egin dezaten. Hori da helburu garrantzitsua, mugitu daitezela, ez dezatela kirola utzi eta kirola egiteko gogoa sustatzea eta hoixe, beraien bizitzan integratu dezatela ariketa fisikoa, ez? Orduan hortan saiatzen naiz, bereziki. Ez dakit noa haueaka edo hartzeaka zergatuk triatloian ere ibilitakoa zea. Bai, triatloian eman ditut nire kirol urterik onenak, bai, eta ni ez detorren horrelako kiroletatik, baina bai, behin probatu nuen eta asko gustatu zitzaidan, eta gero Madriden ikasten nahi nitzanean ere, Madriden garai hortan triatloia puri-purian zegon, oso gertu nitun Espainiko triatleta honenak, eta beraiekin entrenatzen eta oso gustoa sentitzen nintzen, eta hasi nintzen konpetitzen, eta ni nire buruakin beti izan naiz oso exigentea, eta irabaztea gustatu zait, eta asko entrenatzea, eta bai, asko entrenatzea gustatzen zaion batentzat, triatloia oso kirol egokia da, ez? Triatloiak entrenamentu asko eskatzen du, eta ordu asko eskatzen ditu, eta, matxaka mentalidade hori izan dugunak, eta sasoia izan dugunak, triatloian oso gustua ibilia, eta bai, urte oso onak eta asko eman ditut triatloian, bai. Triatloi bat egiteko, fisikoki entrenatuta egon behar zara, noski baiez, baina eskatzen du psikologikoki ondo egotea, jakitea, zer egiten duzun, ez? Bai, psikologikoki, nik esango nuke triatloiei psikologikoki zailagoa dela neurri hartzea, badagolako joera askotan obsesionatzeko eta hori besterik ez egiteko eta hortan gehiegi emateko, ez? Eta karo, igual momentuan etzea konturatzen, baina inbeste ordu bertan ematen dituzunean, beste gauza batzuk ere albora uzten dituzu, ez? Eta hori da niretzako zaindu beharrekoa, ez? Ikasketak, familia, bikotea, hori triatloiekin uztartzea ez da erresa, eta nik esango nuke jakin dutela hortan asmatzen zen. Azkenean, hortatik ez gea biziko, hori hobi bat dela garbi eukita, beste gauza zaintzea ere garrantzitsua da, eta bai, nik uste dut hortan pixka bat asmatu dutela. Zuriari bidez, zer erakutsi dizu triatloiak? Nahi triatloiak, begira, utzi dizkit oso erentzi honak. Niri triatloiak erakutsi dit disiplinatua izaten, saiatua izaten, zaintzen, ez dakit, kirola egiteko ohitura hori barruan utzi dit, ez? Eta gaur da egunaian triatloia aspaldi utzi nun, baina jarraitzen dutela gogoz entrenatzen eta kirola egiten, eta erentzi hori utzi dit, ez? Niretzako gaur egun ere oso erresa da korrika saio on bat egitea, igeri saio on bat egitea, txirrinda saio on bat egitea, eta nik uste dut hori emandako urteo guztioi zor diotela, ez? Eta, niretzako gelditu zaizkiten ohitura guzti horiek oso onak dira, zen azkenean kirola egiteko ohiturak utzi dizkit, barneratuta ditut, egunero egiten ditut eta horrek oso ondo sentitu arazten dit, eta momentu zailetan ere asko lagundu diat, zuzendaritza garaitan, estresatuta ibili naizenean, lanpetua ibili naizenean, niri kirolak asko lagundu izan dit beti,
eta asko laguntzen dit gaur egun ere, ez? Eta, bueno, gainea aukera daukat seme-alabekin ere kirola egiteko, eta, bueno, pues horrek asko betetzen dit, asko asetzen dit. Jo, eta eskolan lanean zeundela konpaginatzen zenun triatloia. Bai, bueno, zaila, ikasten nahi nintzanean erresago, ja lanean zaudenean, beste fase batean sartzen zea, denbora gutxiago daukazu, eta bueno, nik egia esan ja nire semea jaio zanean, eta hitz egiten nahi naiz, orain dela 27 urtetaz, ja utzi nuen triatloia, eta utzi nuen txirrinda, denbora asko eskaintzen niolako triatloiari eta kirolari, eta oso garbi eduki nuelako hasieratikan ez nuela nire seme-alaben heziketa galdu nahi, eta nahiago nula hor inbertitzen nuen denbora seme-alabekin pasa, ez? Orduan, lanean eman dituten urte gehienetan nik ja triatloia ez nuen egiten. Egiten nuena zan lanea jun aurretik goizean oso goizeko 6-tan korri egitera jun, eta, hola kirol pixka bat egiten nun, nire beharrak lasaitzen ditun, baina gero egun osoa libre naukan familia zaintzeko eta laneko orduak ere behar bezala betetzeko, bai. Bueltatzeko esperantza daukazu kirol mundua. Ez, ke ba. Ez, kirol mundua ez dut utzi, eta kirola egiten jarraitzen dut, eta horrekin konformatzen naiz. Kompetiziora ez. Ez, kompetiziora ez, leheno esan dizut, ni oso kompetitibo egia naiz. Orduan, kompetizio batea arrimatzen naizenean, gustatzen zait aurrean ibiltzea espaldin bada, eta hori, ja nire adinarekin ezinezkoa da. Hori urte horiek eta sasoi handi honenak pasazian, eta kompetizio batea jutea gaur egun bat gehiago izateko, ez dit gehiagin motibatzen egia esan. Behobia, urteko eukitzen neun azagoko lastaketa bat, behobia teknologia eta nire ikusi izan zaituko zuen markarik hautiena ogotu bat eta 6 minutu izan dakoa da, meritua dakago. Badu merito pixkat, egia esan badu merito pixkat. Gu bezalako kirolari popular batentzat, denbora hori egitea, ez da beste munduko denbora, jende honakin konparatzen baduzu, baina popularren artean denbora ona da, eta egia esan satisfazio haundia, ez? Hori lortu genunean. Halare, 0 bat lortu nuen urte hartan, haserre sartu nintzen meta, zen nire desioa zen 1:5 egitea, ez? Naiz eta izan 1:5:49. Orduan, 2 segundogatik ez nuen lortu, eta naiz eta oso marka ona izan, eta gerora baloratu, kurioso izan zen, sartu nintzen metan birauka, haserre, kabreatua. Eta, gaur egun kontatzen duzu, eta hori zaila da, ez? Kanpotik ulertzea, eta niri ere orain koste egiten zait, hori ulertzea, baina holaxe izan zen. Eta, hori, beti nahi duzu hobetu, eta beti inkonformista, eta holaxe juntzen. Baina, eguinterikoak zeratenok oso aldekoak gogotxo bizitu zuen. Behobia, eta zera behobia zuetzat. Da korri egitea gustatzen baldin bazaizu inguru hauetan, guretzako da lasterketarik politena, atletismo mundua ez da jarraitzen, apenas. Jendeak ez du atletismoa jarraitzen, zuk eta badago jende oso ona inguruan, marka oso onak ditunak, urte osoan, pistan, bestean, 1500ean, 5000ean, eta jendea ez da enteratu ere egiten, ez? Jendeak ez du jarraitzen. Jendeak bakarrik jarraitzen du behobia. Eta behobia egunean mundu guztia ateratzen da kalea, eta mundu guztiak animatzen zaitu, eta jendeak ezagutzen ditu atletak bere behobiako denboragatik, ez? Eta
Eta horrek, karo, azkenean, Pena da. pena da, bai, ze atletismoa askotaz ere mundu zabalagoa da, baina hain popularra da behobia, pues jendea egun hortan mundu guztia ateratzen da kalera, ez? Orduan gu, bertakoak izanik, ja, hasieratikan hastentzea zure izena entzuten, jendea animatzen, baina hasieratik eta pentsa pasatzen geanean ja, ez, leheno lehenzutikan pasatzen zen, baina mundu guztia ezaguna, mundu guztia animatzen, mundu guztia, bueno, ba, oso polita da, ez, oso emozionantea, eta bai, egun oso polita. Bai. Eta gainera, komentatu duzu, zer gutxi balotuta dago atletismoa dituen modalitate ezberdinekin beste kirolak ez dutenak, ez? Bai, hala da, jendeak ez du gehiagi jarraitzen atletismoa, bueno, kenduta gauza puntual batzuk, badaude oso atleta onak, jendeak ezagutzen ez ditunak, eta zen marka dituzten, eta meritu handiko markak eta kirolariak, baina hola da, ez da... Bertsoa. Bertsoa. Kirola alde batera uste, film, fuera, eta bertsoa ekarriko dugu, ze urte batzuk egon zara bertsoan ezagututa. Bai, urte asko eman ditut bertso eskolan egia esan, eta bai, oso gustoran ere, han hori, lagun berriak, buruari pixka bat astindu, eta bai, ezagutu nun bertsoa, probatu nun bertsoa, eta gustatu zitzaidan, eta horre eman ditugu urte desente, nahiko sartuta, nahiko ordu emanez bertsolaritzari, eta etxean ere pixka bat lan eginez, eta txapelketak jarraituz, eta bai, oso gustoa, batez ere lagun arte bat izan da niretzako bertsoa, ez? Ondo pasatzeko tarte bat, eta bai, momentu oso politiak bertxotan. Zer bai, emango zizun, esan duzu lagunak. Lagunak batez ere, eta lagun arteak, eta oso momentu politiak. Eta bai, horrekin gelditzen naiz. Azken finean gure maila bertxotan, bueno, ikasi dugu bapatean pixka bat bertxotan egiten, baina batez ere eman diguna izan da, hoxe, lagun artea, eta momentu oso politiak, eta lagun onak, eta hori utzi digu bertsolaritzak, bai. Gogoratzen zea, zuen lehenengo plaza. Nik oso plaza gutxi egin ditut, Gu azkenean ni nire burua bertsolaritzat baino gehiago bertsozaletzat daukat. Eta lehenengo plaza, bueno, bai, Oiartzunen orduan gure irakaslea zanak desente animatzen gintun, eta egiten zen kaleko bertsolari txapelketa Oiartzunen, eta bueno, pixka bat modu informalean, gure bertso eskolako, gure azan heluen bertso eskola, eta bueno, animatu zigun irakaslea parte hartzea, eta han kantatu genuen. Ez dakit hori izan zen lehenengo bertso plaza, pentsa ez dutela oso ondo gogoratzen. Beste behin ere hasieratako bat, eta agian lehenengoa izango zen, Eibarren bertso afari batean abestu genuen, eta Uxue Alberdikin, eta pentsa nun agon bera, eta nun gelitu gehangu, ez? Bizitzaren opagotasuna da. Hoxe. Nire uzabadak itzegin dugu kirolaz, bertsoaz, baina zaletasunei helduta ez duzu gustoko arrantza. Arrantza da nire pasioa. Arrantza betidanik izan dut oso gustokoa, umetarik. Eta egia da, gero Madriden eta ikasten ibili naizenean, zer ni pasa ditut ikasten 5 urte Madriden, eta gero lanean Iruñan beste 4 urte. Orduan afizio hori pixka bat parentesian egon zan, letargoan, baina bai, nik arrantza zaletasun ikaragarria daukat, eta zaletasun hori transmititu diet semeak ere arrantza, bueno, berak urpeko arrantza egiten du, nik kainaberakin, lehorretik, lehen arroketatik, oain txalupa txiki badaukat, eta txalupatik,
Baina, bai, transmititu dio semeari, eta gero nire iloba bat, txiki-txikitatik nerekin hasi zen arrantzan, eta kriston zaletasuna dauka ere, eta bai, arrantza da nire pasioa. Oraindik ere, nik asteburu bat arrantza jungabe, zaila. Oso itxaso txarra egon behar du, edo, bai, zaletasuna handia daukat nik arrantzakin. Lasaitasun hori ematen duzu ez. Bai. Itxasoan, jarrok eta jeisten nintzanetik, zenbat aldiz, Jaizkibeleko kalatan, zen Jaizkibelen ditugu kala zoragarriak, jende askok ezagutu ere egiten ez ditunak. Izkutatuak, eta ara jeisteko, leku zailetatik ibili behar da, asko ibili behar da, leku aldapatxuak, eta han, bakarrik sentitzen nintzen nik pake santuan, oaitxe ipatu duzu, ez? Ezkeango pakea eta itxasoko olatuen soinua, bakardade hori, usai hori, itxaso usai hori, bai, nian sentitu izan naiz beti, baina, paraisuan, pake santuan, bai, oso gustora, eta gaur egun txalupakin gauza bera da, ez? Itxasoa oso zabala da, eta askotan zaude, pake santuan zaude. Nune juntea, osea, iberreko itxasagitik, edo... Bai, guk Hondarrebin daukagu txalupa, eta igerreko itxasargitikan ateratzen geha, eta, segun zertara goazen, edo ze bilatzen dugun, ze arrai klase bilatzen dugun, iparralderuntz jotzen dugu, edo askotan iparreruntz, edo askotan Bizkaialdeare bai, egaluzen atzetik goazenean, edo, baina gu Hondarrebitik abiatzen geha, bai, handaukagu txalupa. Euskal, mila euskal, benetak momentua oparitzea gatu, eta zerbait esateko gogokin edutu zean. Eskerrak zuri, aukera hau emateagatik, edo bai, oso ondo sentitu naiz, eta esateko gutxi gelditu zait, nire bizitzako guztiak atera dizkiazu, eta nik gauza gutxi gehiago egin ditut. Hori izan da nire bizitza laburtuta, bai, kirola, bertsoa, lagun arteak, arrantza, eta gutxi gehiago, familia gelditzen da hor, aipatu gabe igual, ez? Familia bedakago beste bi agertista komentatzeko. Anaia eta iloba? Bai. Bai, baina, ni familia hitz egiten dutenean, nire gertuko familia emaztea eta seme-alabak egitut gogoak, eta aipatzen ditutenean beti nire zaletasunak eta nire bizitzan zoriontasuna eman didaten gauz horiek, ze azkenian horiek gira, zoriontxo egiten zaituzenak, familia aipatu beharra dukat nahi eta nahi ez, hori da nire, ez dakit, nire zoriontasuna hundiena. Enboga, bizitzako zutabia eta enborra, emaztea eta seme-alabak. Segigo zazen haiekin zuen eguneko kotasun zoriontsuenak eta mila esku zuri oskar etortzea bat. Ez da ezer, oso gustu etorri naiz, zuri eskerrak. Agur! Gero arte!